Gatoz hemen, iepa! Ama, Telmo! Eutxi herri, Ion, ondo! Horre, ikusi berri ditugu donostiarrak, Donostian zehar euren kartelak itxasten Leire Uxue, Mikel eta Ainara Mentziren euren hautagaiak. Eta hauteskundeak pasa ditu, baina nik txori txiki batek esan zidak, Telmo, zuek Zumaian, eta ere, bai, Jon? Zumaian zabiltzatela zuen kartelak itxasten eta jartzen, Telmoren alde egintza zue, edo Jonen alde egintza zue. Da Zumaia ezker eskubi goitik behera guztia papelez Josio, mentzau. Bai, egia, Zumaia bakarrik ez, Ez, herri gehiago ere aldira? Bai. Zein Getaria? Azpitia Hondarribi. Ez dakit, aitak esan dizkit herria, baina enez goratzen da. Bai, aita bidele aldu, pap. Bai, laneko laguna eman da, osea, txea biali. Eta herrian pegau denak. Ire marka dukero. Bai. Eta jo nola egin dut? Ni Zumaia bakarrik, ni jarri ditut eta nera aitake bai. Bai, Beraz, lanean buru larri zabiltzate. Zuek bio Zumaiarrak aurretik ezagutzen zenuten elkar, ala hemen ezagutu duzu elkar? Aspalditik ezagutzen duzu elkar? Bai. Ez zaretek aiztakeretako laguna izango? Ni naiz politena. Ei. Aldatu bankea. Ondarrukoa ondo gontzen, baina zer nahi duzu? Zurekin eskontzea? Anda, majo. Argi eta argi gelditu da, Jon dela BT2.0ko Playboya. Azteko, ni naiz politena esan du Jonek. Gero karlari, kaixo bihotza esan diok. Eta... Karlaren kontu honi helduz berriz ere, eta bigarren aldiz aste honetan Karla hemen asterenean izan zelako atzakia. Nik pasillotan entzundakoaren arabera, Jon. Horre... Ulertzen diak, ezta? Bai. Ez diok? Ez. Ondo, Jon, nik itzai sinistu ala ez, Bueno, Bisbal eta horrelakoak gustatzen omentzai zig, Jon. Bai. Eta kantu erromantiko eta lasaiak ere besteko aukera izan duk. Bai. Baina, zagenik horre sentimenduak adieraztea kostatzen omentzai. Adibidez, Karlari kaixo bihotza esatea. Ez Jon, ez kostatzen sentimenduak adieraztea, abesti errazenak dira, horre lasaixeagoa direnak, ala martxa dutenak gehiago gustatzen zaizkik, edo errazago egiten ditu. Gustatzen zait. Bai, gehiago martxa, gehiago askatenak gehiago gustatzen zaizkik, baina... Baina gehiago gustatzen zaizkik errazagoak direlako egiteko, ala, zailtasun antzekoa dute, eta... Ez dana gustatzen zaizkit. Dana gustatzen zaizkit, bai. Jo nik uste dut hemen jokozkan utzi dudala kanterarekin, eta haren buelta ematen kostatu. Nik entzakiat, beti alkandora jazten dituan, ala hemengo kontua den. Hemengo kontua. Eta gustatzen zaizkik alkandorak nola jazten hauten hemen guztia. Bai. Erropa guztia gustatzen zaizkit nahi. Nahiko nuke etxian horrelako erropak bitzea, jo. Ahora, haue gurasoa ideia izan da, Jonek hemengo arropa nahi ditu etxan, ere. Jonek arroparekin ala arroparik gabe ikuskizun mordo egin du, edo guztoko arropekin ala guztoko arroparik gabe, ez da inork hemen ez gaizki ulertu, eta bere ikuskizunak ikusiko ditugu jarraian. Hogeita batgarren mendea da, hori dena gainditzeko ordua balda, guztiontza dira eskubide guztiak. Berdin-berdinak, itxaropena, etorkizunean naudela, gaindituko dugu. Iote hemen, eta odoletan dirauten zure hormek Jerusalem. Legaren hor baina ezagutu arren, du grabearen azalean tratuatuta dute. Jargia, gurutza, bizarra, itxutasunean, aingeru. Eraiki bezagun geroa elkarrekin maitia, zuzara nire arnaza, zu nire beharren giltza, zatoz nire mundura, naizen.
Eta dagoeneko gure gazteak finalerako entxeatzen da biltza, eta ongi dakizuen bezala, bakoitzak abesti bat bakarka abestuko du eta beste bat taldeka edo laguntzarekin. Nik Telmo, bakarka abestuko duan abestia zein da? Nire lagun batek. Ara, hor ikusi duna bideoan, ez da? Bai. Zer da hori, larrozko txuparekin, ala txupagabea, nola da? Ez dakit, erropa guandik ez diesa, baina... Eta konzentrau, bale? Eta egin. Aurrekoan kanta egin nuanean, ondo atera zan oso. A ber, oain gontan ere. Bueno, Telmo, galarako abestia prestatzea zaila du benetan, baina ik azkenean lortu du beste hitz celebre hori, estatu Batuetatik datorren hitz hori ongi esatea, ez da zein da hitz hori? Yeah. Bai. Nola? Yeah. Eber? Yeah. Hori, bai, lan gogorra izan da abestia ongi prestatzea? Bueno, ba, lehenotik kantau ezko, ba, igual, ja, bakizu, ja, ziurtasun gehiokin dakizu, no, baina lehenengo kanta izan ezko, ba, igual, ez dakit, saio egite zaizu rantzin honek. Bai, Jon beste horren beste egin beharko duk, abestu egin beharko duk, bakarka, naiz taldeka, bakarkako abestia zein da irea? Etorkizunean Bon Jovina. Eta taldeka, Telmorekin esan duguna, ez da? Eta zer, ikusteko prestago iren txegua, ala beldurra ematen dik, ala... Ez prest, ez da? Mio, Jon ausarta da eta beren txegua ikusiko ditugu, berriz ere, galari begira. Asako, Jon! Ebalik maezu mantxo batea. Bai, igual. Bon Jovi beha utziko zu flipauta. Zer, karo, Euskal Telebistan ikusiko dute hor nola da. ETV Sat, Eta ETV Saten hor ikusiko, edo, hain da. Jon Bon Jovi daga gaine hau. Bai. Bakizu, ja, galan gaudela, eta egun horretan, indarrarekin abestu behar duzula, eta adierazi behar duzu sentitzen nahi zehala abesti hori. Pero, Ion hasiratik ibila izin dartxu, behin bakarrik egon naiz kolokan edo arriskuan, eta horrez ere esan nahi du, gogotik egin du ala lanik, Jon, ala, behar bada, irakaslen laguna izela. Ez goguakin egin dute da lana. Bai. Serio hartu dukide lana, eta zer esan da gehiago, hor gozamena horre lanea aritua izen bitartean, la sufrimentu ere Bi gauzak. askotan izan du. Bai, bi gauzak. Bueno, Jon, zeinen gogotxu ibilien ere ikusteko ordu eritxe zaigu, beren txegoak ikusiko ditugu jarraian. Letra zertaz dihua? Ba, modizko zoze. Hau dena gaindituko dugu. Etorrean. No, ere un monstruo. Munduko guapona zein da? Jon. Jon. Eta Jon zein da? Zu! Vale. Baina esan, ni Jon naiz. Ni Jon naiz. Munduko mutilek onena. Guapoena. Atatu etxian, lertu igualingo ata. Ondo, Jon, ondo. Jesus, do bat ematen nahi da, do bat ematen nahi da,